ez da nintzenean eskarrak eman barri dugu, ba, dena erraztu delako, dena behar bezala bideratu izan delako, elkar estudioa sesioak izeneko saio hau, ostialan bertan estrenatuko dena, eta uste dugu Hamaika Telebistatik, eta elkarrekoek ere alakoan daudelakoan nago nire, baneko berezia izango dela, ez? Azken urteetan, baliteke musika taldeen, eskaintza asko aldatu izana, ez? Diskoak bitartekari bihurtu direnetik, singelen nola baiteko, edo abesti solten zurrunbiloa ere eragin denetik, irrati formulei esker, nolain zuzenekoak goratu dira, edo zuzenekoen presentzia estimatzen da, ez? Zuzeneko horiek normalean grabatzen dira, ez? Eta talde batzuek erabakitzen dute, zuzeneko horiek plazaren batean, edo areto itxi batean, frontoi batean grabatzea, ez? Badira beste formatu batzuk, eta horiei kasu eginez, Hamaika eta elkarrek ere bat egin genuen elkar estudioa sesioak saio honetan, elkar estudioa leku ederra da zuzenekoa grabatzeko, eta bertan, Angel gaipatu bezala bost taldek, lehendabiziko fase honetan kontzertu eskaini dute. Kontzertu diferenteak dira, estilo aldetik ere diferenteak dira, oinarrian dute elektrikoak direla, eta hori eskertzen da, eta beraz, ostiraletik aurrera ikusi izango da. Aipatu ditugun bost talde hauek, hain zuzen ere, urrenez urren horrela eskainiko ditugu, ez?